gogorra, lokatz asko, oso teknikoa, eta, bueno, barrinkortzea beti da plazer bat. Zer moz ikusi ez zure burua? Zuretzako modukoa? Teknikoki oso patxan. Bajada ondi hortan eta ezin kurmatan, erogin naiz, hiru bat abiz erogin naiz, eta konfiantza galtzen ez du, eta ez nifon oso zentrauta egizan, baina, bueno. Euskadiko txapeldun izan berrizea? Bi bakarrik hori jutut, Tolosan eta hemen, eta, bueno, Tolosako oso ezberdina zen, oso sekoa zen, ematekoa, zenbatek teknikoa, eta hori beste faktore batzuk sartzen zean jokun, baina hemen zirkuitoa hori, euri hauekin oso tekniko jarri da, eta alde hortatik nire gabeziek hor ikusi dira, ez. Nire helburu nagusia itzuli izango da, Paris, Niza eta beste lasterketa batzuk izango ditu, baina, bueno, itzulien enfokatuko duengo partea, eta gero noski batura.